Gaur, egun horretan eta Indaltzuko kaiejoian iritzi guztien kontra eta egoeraren logikaren kontra, kargatzeko agindua eman zuen ertzaina, lekukoen aurkian jesartzen da. Ugarteko deritzona, Iñaki Larrea, Zeberak izena dauka. Gure ustez, Inigoren hilketagatik, akusatuen aurkian eserita egon beharko zena. Beraz, orain gutxi entzun dugun egun horretako grabazioak, gure buruan etengabe errepikatzen diren bitartean, justizia itzei eskatzen dugu. Jakinda, justizia ongo balitz, kargaren arduraduna zuzena akusatuen artean egon beharko zara, eta ez testigu moduan deklaratu.